Arratsalde on danoi, eskerrik asko etortearren. Gaurko izlaisak ez dau aurkezpen handirik bir, ze ondo baino hobeto ezautzezue, Nagore Bazterra, Ondarrun fisioterapeuta morun biharratzen da bena. Eta pixkat beran ibilbide ikustearren, txikitxaztik medikuntza inguruko gauzan bat ikastekotan egon zan, eta, institutun sartute gero, fisioterapia ikasti erabaki ban, gexen bat, kirola zeukan zerikusi xatxik, eta, orduan zazoen, Euskal Herrixan ikasteko aukera ikeseuan ez, Soriako Unibertsitatea juntzan, 1987 urtin, eta bertan, karraria matxute gero, 3 urtez, egon zan, hezkuntzan biharrin, behar berezixak euken umikin. Gero, momentu berin, osteopatiako ikasketak egin zituzen Madriden, eta horitek gero, 2004tik Ondarrun biharratzen dau fisioterapeuta moron. Horretaz gain, beste formakuntza ikastaro batutan parte hartu rau, bai kate muskularrak, eroteknika hipopresibuk, edo fastia sistemi lantzen, eta batxe uroginekologiako ikastaro batzuk burutzen bebai. Eta batzuk jakingo zuen morun, 2015tik etxelilan hipopresibun inguruko ikastaro bat be emoten daue urtero. Orduan, beste baik, hasieri mogotzago itzaldixai, eskerrik asko Nagore etortearren da, nahi zunin aurre. Eskerrik asko da noi etortearren, eskerrik asko Nagore iztasun aurkezpenatxik. Nik neure buru presentatea junde, esango neuke ondarrutarra nazela, lehen batzut du diuke moduren, natxen iratxak eibartar moduren hain nitxun konsidera. Emakumina zela, alabina zela, amana zela, bikotina zela, eta ofizioz fisioterapeutina zela. Orduan, azkanengoko puntuatxik etorri naona. Da, ia, ontxe ordu bete, ordutela ordenin, danok zehose ikasten duen, ordo poliba pasaten duen, eta ez gazen asko azpertzen. Orduan, temide gorputzaren mapa osatuz, edo osatzen. Sistema miofastiala. Azteko, hasikoaz amaieriaz. Amaiera aiatakun nahiko neuke edo nahi duen fokabiskat jentik konzeptu batzuk argi eukitzea. Horrek lau konzeptuk argi gehatzen baldin askuz, Charlik balixo izan dau. Charlie tailerra nahi zuen modure konsidera. Bata izango litzake argi eukitzi sistema fastiala zer dan, sistema miofastiala zer den, aurrekuaz oso lotute dana, tensegritati zer dan, eta bukatzeko sistema fastiala osasuntzu mantentzeko zerren birduen. Horrek lau puntuk ondo argi gehatzen asko, listo. Ze eduk ikusiko guen? Giza gorputze osotasunin, sistema fastiala definizio dakarren tensegritati zer dan da biotensegritati zer dan, itzpoto lutiz baina ez usta. Ze elementuk osatzen den sistema fastiala, ze funtzioi dakarren, zelanik antolatzen den tentzioi ezberdin eta sometiuten danin, zelanik klasifikaten duen, eta ze lesinoi eukitzen daben. Gero horreaz lotute sistema miofastiala, azkanin bardine dala, baina mio muskulutitator, eta da sistema fastiala muskulun sistema fastiala. Eta bukatzeko osasuna. Giza gorputzaz pentsaten azteko eta ikusten azteko elefante bat. Orduan, ipuin bakontako tzuet. Indixan eguazen lau pertsona hitzo, eta 5. batek, bakotxai ezatzen ikutu aurrin dakazuena, eta esan zer ikuste zuen, ze sentiute zuen. Orduan bata, gehatu zan atzeko hainkan, eta zaman, hau zehoz ez zendude. Beste batek belarri xai ikututzen, zaman, fine, epela, baina ponto batzutan hotza. Beste batek adarra jautzita zan, zelako suabi eta hotza, eta azkanak trompin muturra ikutu ban, eta zaman, hau ez zetasunera ulitakar. Laurak eguazen ikutzen estruktura bardine, laurak eguazen ikutzen animali bardine, baina bakotxa percepzioi bat eukan. Gorputzaz, ontxe arte, bardine pasa asku. Batzuk ikusten ben, gorputze azal aldetik, beste batzuk sistema oseu, azurrak, artikulazioik. Beste batzuk sistema nerviosu, zirkulazioik, bizterak, separata. Bakotxak punto bat ikusten ban, baina ez osotasunin.
bada osotasun bat, bada danak konektaten daben estruktura bat, tejido konektibu. Horretxe atxik deitzen gako tejido konektibu, konektaten dabelako. Orduan, giza gorputze ezin jauzatitxu. Danarakau konektata, dana. Hazi azkanengoko zelulatik eta azaleko zelula arte. Kontutan euki birou, gorputzak betiengo daben adaptazioik izango zela, base batzu jarraitzuko txuz beti. Nahiko da, lehengo eta ben, minik ez eukitxi. Topako erau beran bidi, minel ez eigarteko. Hori dana, energisa aldan gitxien gaztata, porque zetako engora asko konsumiuten, ez? Eta beti be, oreka batzu manteniute. Adibidez, behixak horizontalineon birdiz, mandibuli horizontalineon birde, eta hainkak ondo apoia eta euki berdau. Kontutan euki berdau bebai, gorputzai pasatengak ondana, mapa bat engora bela, eta barneratut eukikora bela, memori xirakarrela. Esan duen tejido konektibon barrun, lotzen daben tejido baten barrun, da sistema fastiala. Tejido konektiboko parte handi bat da. Ze pasaten da ontxe arte sistema fastialaz? Beti ez ezagun modure eukirou edo ni akordatenaz klasin neuala fizio ikasten, kentzen zan parte bat zanela. Azala disekzioi baten lehenengoko kapi kentzen zanin, gero guantelik eze ban balixo. Baina gaur egunin ikerketan arabera ikusirou, eta gure aldetik batez be, askotan gertaten gazkun, min bat azten zanin, adibidez sorbaldako min bat, eta trataten gendu ni sorbalda modure, ba igual ondo jute zan. Zailo bat, bizaioaz. Baina handik, lauaztea ostabe bueltatezan. Eta handik, zazen, a ber, nundit atorrau ez? Zehatxik ni sorbaldi tratata ez da hobetzen. Beste nundit ator. Orduan, hoxe ikertzen, ba, azizan importantzi simoten sistema fastialai. Zeuek zer, baten batek badaki zer dan fastia bat, dana muto. Baina ezaten botzuet perikardixu, osuena, ez? Ezaten botzuet pleuri, osuena. Ezaten botzuet meningik, osuena. Ba, sistema fastialan parte batiz. Organuk enbolbiuten dabena, sistema fastial bata. Fastia bata. Ixaleike kanpoko fastia edo barruko fastia, baina fastia bata. Orduan, zer da fastia bat? Fastia bata, dimentzioiko sare bat, non azten da azalan azpitxik, eta da, traje bat eukiko garen duke modure, neoprenesko traje bat eukiko garen duke modure, lehenengo topaten duguena oso elastikure, eta jungora tabike batzun bidez, beste estruktura da nahi konektaten. Eta plano diferentik osatuko txuz, da jungora gorputzeko estruktura guztitza. Ez dakar bukaeraik. No tiene solución de continuidad. Repliegaten da despliegaten jungora, finaua izangora toki batzutan, lodixaua beste batzutan, baina danin topako. Bizkate idea etxeko. Karnizeire juten gazenin, eta eskatzen duguen, demostasun libra bat ajada. Okeliataten da begania, ezta? Okela horrek kapa zuri bat dakar ganetik. Kapa zuri hori fastia bata, miofastia bata. Kasu horretan miofastia bat muskulu enbolbiuten da belako. Bale? Piskateko katzeko. Ze pasara ontxe arte, esan duen modure, lehen zeo zer zan, zamarpoture botaten zana. Disekzioik etxen zinin lehen, gorputze, ikuste zan gorputze, ja denbora asko eguan hilde. Orduan fastiak, beran kondizinoi galdute ukan. Adibidez, da elementu bat oso hidratatarana, urrasko erakarrena, eta ja maira jatezan jasikatute. Orduan ezin zan, ikusi beran funtzinoi zer zan, bale? Pentsaten zanan kontra pilo bat sensore erakar. Ezatezku temperaturin informazioa emotezku, presioin informazioa emotezku, vibrazioin informazioa emotetza gorputzai. Hori batez bek kanpoko fastian. Eta horren arabera,
gorputzan formi osatzen dau, eta posturan zerikusi handixerakar. Hortxe konturatzen gazgu, bai? Bale, naranja bateaz konparaten du, sare batan argi gehature, baina ikuste zuen naranja baten be bai ez? Hau izango litxake azala, eta barrun gatzen dan zurixe azaleko fastia izango litxake, eta ja barrure zartzen dana sakoneko fastia, bai? Gure kasun lehengo muskulaturako izango litxake, eta gero biztero fastiak eta beste batzuk, bale? Bideo bat ikusiko guoin, fastiai buruz, bizkat idea zartzeko. Neirotena, ez dakarra botzik bideuk, bale? Neirotena konturatzide zelako hidratataran, zemat ur dakarren, zelako arixak agertzen dizen, ze konexioi agertzen dan, goiko partin ikusten dana, ontsi, berbaingot, bitxartin eta jazta. Ez da karnetik abotzi neukengo berba, neura botza peniko. Ukondo bata, eta kamara bazartzetze, bai? Kuste zue, zemat zandakarren hau edolara? Zanatiz. Zanak sistema fastiak superficialin eta profundun bertan barrutik guten diz. Zanak nerbixo asko dakarbe, bai? Kuste zue. Goiku azala da, dermize, eta hemen ikusten dana, ja muskulun fastia da, miofastia bata. Kontrakzioik edo ze movimiento goitxi bera pasaten da, zeixan. Haude muskulu, eta goxan mobiuten dana bera transmiti utxen da directamente. Goxan koipi modure gartzen da, amen? Bai? Da mendea, azten da ja fastia muskularra. Da hone da natiz tabikik entrelazatarazenak konexioik manteniuteko. Vale. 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 Bueno, vale, azina. Hau de lehen ikusiroguena azala izango litxakena, bai, dermize, fastia superficiala lehengoko laminiaz, eta bigarren laminiaz, bale? Bilaminarakar fastia superficialak, bale? Zanak ikuste zu, eusen airot konturatzi bizkat. Zanak nun agertzen dizen, koipi nun agertzen dan, toki bardinetatik juten da nerbixuk bebai, eta ikuste zue direkzioi beko tabikine, bai? Batzuko horizontalien da, da bestik ja diagonalin agertzen diz, horren nahi rau esan, fastian movimientu transversalarala, hola mobiuten dizela. Movimiento libre bapara, transversalmente mobiuten dizela. Vale. Zer ez da osatute fastia eta sistema konektibo orokorren, baina sistema konektibo parte importante bat eta sistema fastiala. Hauxera igual bizkat komplikauena, bale? Baina, bueno, gauza asko ezaunak engo batzu eta igual holanik ulertu engo, bale? Tejido konektibure, bale? Eta beran komposizioi, dakau, alde batetik zelulak da zela inguru baten, ez? Zango genduke.
Zelulak, deitzen diz, isen potolutak arre, fibroblastuk eta adipozituk dizela fijo da zen zelulak. Fibroblastuk enkargak horiz, kolagenu eta elastini sortziaz. Hoxera importanti, kolagenu eta elastini, horretxeaz gehatu. Ze kolagenuk emongozku firmezi, trinkotasune, eta elastinik emongo erau flexibilidadi. Sistema fastialari emongotza malgutasune. Adipozituk, zetxen dabe, koipi hartu. Koipi hartu eta kasilla batzutan sartu. Segun sexun arabera toki batzutan gexo bat, bestutan gitxiagoa. Problemi motesku batzutan, bat lahaten da belako guri ezgazkun gustaten tokixan, eta beste bat, asko beteten bariz, restrikzioik sortzen da belako. Orduan, mobilidadi, sistema fastialan, hori plano transversalin mobiutik, limitatzen dau. Gero bat daz beste zelula batzuk librera bizenak bertan, nun deitzetzen araxe juten dizela, diz makrofaguk eta mastozituk. Makrofaguk, infezioik eta baraz eta abizu emoten dabenak, bai? Kontrolaten dabenak, buruai bixaltzetzenak informazioi, bixalduztasuen brigadi garbitzeko hau, eta odola, eta plaketak, eta zezauri bat eukirot. Mastozituk, diz, zelula batzuk, daz bertan sensore batzuk, segregaten dabena heparini, histamini, alergixetan dakar zer ikusixe, horretxeaz gogoratu. Serotonini, dopamini, dakarrela relazioi geu relajateko, lo ondo etxeko, eta posik eoteko bebai. Horretxekin gehatu. Da zela zelula batzuk hortxe, segregaten dabela sustantzixa batzuk, laguntzeskune geure emozioitxan, eta geure deskantzun. Nu zelula trinkoa, kolagenu eta elastini esplikatea. Kolagenu, danotaki hau, krema askoraz kolagenuaz, bolo-bolo erabil, ez dakize, kon kolageno, para la piel, tximurraketak entzeko. Kolagenure gorputzin dan proteina gexena, danin da, euneko laroixan estrukturan da kolagenu. Emote esku tentzinoi, tentzinoi, emoten da bene firmeza, kolagenuk emotezku. Kolagenu, umigazela, asko sintetizaten du. Nausitxa, gitxiagoa, danabe. Ze pasaten da? Firmezi galtzen juten gazela. Elastinik ez dakar alako esaten dugunaz zartzaik. Ze pasaten da kolagenuaz? Sistema konektibun eta sistema fastialin oso ugarixera. Dakarrela, portateko erabat oso pekuliarra. Eoleike beran estado relajaun, zango tranquildanin, semisolidure, bizkosure, baina tentzinoin danin, baten bat molestaten dakarrenin, ero estimulon negatibuk hartzen da benin, protekzinoin modure, alkarreaz batzen dizela molekulak. Orduan pasaten da, estado solido batea. Hori tentzinoiko momentu, motzabara, relajatzen da berriro. Baina ez para motzataia, solidifikaten danin, ez da relajaten. Eta gor geuz hartzen ga relajateko. Laguntza esterno bat bir dau. Fibroblastuk, kolagenu, bizkate zeuen egunerokotasunin barneratzeko, fibroblastuk, kolagenu sintetizateko, bir dau, faktor de crecimiento. Bir dau, estimulo bat, esatetzana, amen, hasi sintetizaten kolagenu. Jente askorei gaur egunin, belaunetan, sobretodo, belaunetan etxen dabe, desgazte handixeranin, protesize baino harinagoa azatetze, plasmiz hartuko zut.
nosuena baten bate jengotzen. Ez da plasmi. Norberan plasmi etxen dabe sintetiza, baina da plasmi con factor de crecimiento. Zetako, belaunin kolagenu sintetizateko eta bizkat albara revertiuteko artrosis prozeso hori. Zer artrosisera kartilagu, beste tejido konektibo bat, baina desagertzen hasi dela. Bale? Eta hone zelula guzti nundaz, matriz extrazelularrin. Matriz extrazelulara euran inguru. Biskosidadi, hasi ikusten genuen gelatin oso estilu dana, bueno, hoxera matriz extrazelularra. Eta matriz extrazelularrak dakarren densidadi importantire. Horretxe atxik, emoten di bebai, medikuntza aldetik, protektores de kartilago esaten gakonak, kontrosan eta zizil eta jente askorek hartzen dabena desgazti parateko, ez juteko gexaua. Horre produktutiz, proteina batzutizela, sulfatos de kondroitina o kondroitin sulfato dizela matriz extrazelularen agertzen dizen proteina batzuk. Hola ni bizkat, kehatu asku argixaua. Lehen komentaro buena. Elastinire oso flexibli, eta moten esku elastizidadi. Berane luzeri, gehitxuleike euneko eunde berrotamarra. Kolagenuk emote esku firmezi, trinkotasune. Ikuste zuen modure, hemen elastinako aldin oso filamento finatiz. Batuteraz behikuta, baina zubi horrek ez dakarre tendentzia hundirik aderentzisiak sortzea. Hemen, kolagenun, jast fibrak dakarre hiru fibra entrelazaten diz jazieratik, fibroblasto sintetizaten da benetik. Eta euran hartin, daz batute. Eta eurak, osteabe, dakarre tendentzisi albokuaz batzea. Importantire, batzi, ze konsistentzisi motetza. Prezinoik errepartiuteko, hoxen birdabe. Denpori baino gexaua, mantentzen bara, baia problemira. Orduan, fastia ze funtzio irakar. Prezinoi mekanikuk, babesti prezinoi mekanikutatik, orokorrin enboltura batanetik, organo guztik eta babestun gotxuz, gorputzatalei formi emotetza, eutzi etxetxuz, etxen batzen da bena, eta kaptore asko dakarrenetik, momentu ezberdinetan gorputzan reakzioik bideratzetxuz. Eta momentuko reakzioik pariz, ondoruz, baina denporan luzatzen bara adaptazioik sortzetxuz. Aparte, ikusireu zemat odola eta zanak eta zelani eta zen bertatik juten dizen, ez? Orduan, koordinazioi hemodinamikun parte hartzen dau eta aldaketan barri moten dau. Komentaren modure, temperaturi, homeostasize, eta importanti, ez duena komenta, zikatrizazioin parte hartzen dau. Zikatriza ikusten dauenin, hori kolagenua zen jako tejidure. Zailkatuko genduke azaleko fastia, kanpoko neoprenosko traji, eta eroia fastia sakona. Hor, miofastia sartzen gaz, bisterofastia da nerofastia. Izango litxakela, bisterofastiak izango litxak esan duena pleuri, perikardixu, eta neurofastia meningik, dura madre, pia madre, eta nerbixuk eurak, enbolbiuten da bene tejidu. Esan duen sensorik, horra gertzen diz, rufinite, goldite, emoten dabe, estimulu emoten dabe azaleko fastian daz batez be, eta estimuluk emoten dabe vibrazioinak, presioinak eta temperaturinak. Hain estimulaten dabe ondo, hain aiaten da informazioi asko, ejemplo bat epintxeko pinirotor bideo bat, katuk dakarre gure aldin sistema fastiala askoz desarrollaua. Eta epinikotze estimulo bat, katuai, zinta aislante bat. Orduan, beran, presioiko kaptorik eta posturako kaptorik aktiban goriz. Eta katuk ez dago ikusiko zer dan, baina beran estimuluk bai ikusi erain gotze. Eta beran
posturi aldatun gorau. Igual batzu ikusitxak kasu, baina, bueno, zalaure. Pentsaten dauz zehozeren azpitxik pasabir dela. Guk etxina probar eukatuaz, baina kendu txen dago. Oaztak azinta izlante honak ontixu. Baina ekatuak azuenak aproba. Nagore. Vale. Sistema fastiala esker, sistema fastiala eta konektibun adaptazioi esker, pasagenke alde batetik bestea. Pixu etorten gako ninganea, belaun horrek oso fragilak egongo litzake sistema fastialak espalitxuzke blokeako. Eta ostea beste requerimiento batzutaz, eta ze elastizidade pintxen dan martxan. Vale? Guk dakauen tonu, ze asko, berba asko txenda tonu, eske gomaskude ero ez da gomasku. Hori genetikude bebai, baina zer ikusi xerakar kolageno eta elastina fibran bitxartin dan proportzinoi. Vale? Sistema fastiala beti ongora tentzinoi baten, beti onbire prest. Baina, karo, tentzinoi geixoi bakar, ez da ondo, eta gitxiei bakar, bez. Kotxei baten zartzen bagaz lota, gogorrei bara, ez da ondolorik gengo, eta biunei bara bez. Ez? Birdau, firmeza, ba justo, exacto. Vale? Argira genetik ipezer ikusi xerakarrela. Baina, ba, honei permitiut, alterofilia txenda benai permitiut eta sistema fastialak horraiati babesti eta gimnastaren mikuai baitxe. Bale. Zelanik erantzuten dau sistema fastialak. Komentaro modure beti da prest, bai, beti da pretentzinoi baten. Orduan, estimulo bai kanpoko, bai barneko estimuluka jaten gazkunin, organizan gora. Kolageno fibrak batuen goriz gogortzeko edo lusatzeko, zer birdan. Ze pasaten da? Tentzinoi hori, trauma hori, denporan lusatzen bara, kolageno fibrak zubixak etxen dabe, eta ezin jo. Solidoa pasaten diz, eta ezin jo solta. Hori trauma mekaniku pariz. Trauma emozionalak izaten dizenin, deshidrata etxen da sistema fastiala. Horrek era etxen dau fibrak gertu haua eoti, eta batzea eruti. Eta temperatura traumatizenin, densifika etxen da sistema fastiala, densidade gexaua hartzen dau sistema fastialak, eta gogortu etxen da. Ze pasaten da, ezin jabela deslizamiento ona erun. Guk etxen du hor, puntuk topaten du, testa etxen du nun dun eta nun estun, nun dakarren movimiento libre bat eta nun dan atrapata, da atrapata erantokire juten gaz, eta baliaten gaz euran sensorikin, presinoiaz, frikzinoiaz eta temperaturiaz. Gogortzeko birrixan da benak, bihuntzeko be birrixaten da. Adibidez, 15 segundoko presinoi etxen bara punto fastial, korapilatuten punto fastial baten, demostratara kolageno fibrak reorganizaten hasten dizela. Bai? Bale. Beti be, hau ez da pasaten zeixan. Muga batzutaz.
Sistema fastialatakara elastizidade bat, non horrezta ixe pasaten, bueltaten da beranea, bizkoelastizidade bat bueltik osta etxengakola, eta ja pasaten gazenin, apurtu etxen da. Vale? Apurtzen danin, zikatrizazioi bat egoten da. Konponketa bat egoten da. Konponketa horretan, gehatu geinke movimiento libre bateaz, eta ez da ixe pasaten, edo lotura bat gehatzen gazku. Adibidez, zikatrizazioi esterno bat, noiz da, apendizitis bat. Operagatxue apendizitis batetik, infekzioi bat eguan, garbitxura bez, eta izer, bale, josizkue, dotore, bale. Zikatrizara. Planuk, nahiku ondo. Ondona, bale, eta ixe pasaten. Azina biharrin, eta nire biharrara pintxori isati. Bai? Dadale. Eta derrepente bezuko mine, zorbaldako mine, jolin, bagania, hilebete homana bajan, eta deskantzata. Bale, ze pasara hor? Zikatrizazioik ez dakar, ez dago hartu flexibilidade ona. Bale? Ezin je ondo mobilu. Orduan, dano pentsako alkondara bat akauela, o neoprenurak akauela, edo maunezko traje bat, zango duk, maunaz, maoiaz horitzen da, ekiparaten da bizkat tejido fastiala. Nik hemen, retrakzini bapakat, hipomobilidade bapakat, hau espara mobiuten, niongo nahi hauetzen. Lehengo modure, baina hemen, ten etxezta. Bai? Ez tostala daten movimiento libre bat etxen, mini amenazten gazta, tendinitis erakat. Bai? Inflamaan gazta, kejaten hasi gazta. Eta gau, ni aztemana ikertzen, eta pertsoniaz berbain jegero, eta zenbara, operazioa bat izte, bai, nun. Joño, nik hau esporot, soltaten, movimentu ez da libri izango. Bai, bizkate, nundi nun. Bale. Hoxe, zikatrizazioekin erabatekuk ero bestekuk kontu zeuki birdu. Ixaleike zikatriza fizikuk edo ixaleike tentzinoekin generari zen zubixakor, korapilo hoiek, libra birdu zenak. Zikatrize bizuala bara, listo. Ixaleike zikatriz bat ondora eoti, Ojo, baina asko daz, hor, estoskunela baten ondo iruten movimentu. Sistema fastialak, claro, ez da jertze buso bat emintxezun egoitxi bera. Segun zetokitxan, erabatekure edo beste erabatekure. Adibidez, perinea aldin oso flexiblire, oso elastikure. Burun, gerrixan, tentzinoik eixakar, kolageno eixakarre horre fibrak. Zehatxik, orokorrin, karga geixauako estruktura batalako gerrixa adibidez, ero asko protegiu birdan zona bat, kraneu. Bai? Eta gero dakarre punto batzuk, de anklaje esaten gako zenak. Deskantzaten da benak, bertan. Estrukturi bizka gogortzen da, eta gehatutzen da bertan fijata. Eskumako aldin dakazue, bale? Bueno, zegoen ezkerra. Zer dan euran anklajin nundi zen. Eta hemen, eskumako aldin, zeue bizka pentsaten azteko, fibromialgi xiranin, ezatezkue, punto honetatik amaikek minimum birda bela, positibo monbizkule. Diagnostikateko fibromialgisi. Konturatzen bazaze, punto danak koinziduten dabe anklaje fastialakin. Bai? Oix. Piskate. Bale. Oine berbaen gau tensegritatiei buruz. Bale? Tensegritatire sistema estruktural bat, eta gorputze regiuten da honetxeaz. Ja ez dugu zailkatzen bloki modure gorputze, baizik eta estruktura dinamiko baten modure. Bideo bat epinikot, subtitulatara, azekenu berbaik etxea, eta pasakotzuet maketa bat, kaserure, kontuz,
baina bizkate ikusten juteko zeuek. Zelan bideuaz batea, demostrazio esperimentateko, bale? Eta beste bat, neuralabin jolasa, ordala, bale? Ikusten juteko. Venga. Bajakona. Bai, nahiko argi gature. Bale, azurrak izango litzakean nahi ikusten dizen barak, eta muskuluk tejido konektibo sistema fastiala elemento elastiku. Korapilo batengo bahenduk toki baten estruktura guzti mobiuten da. Bale? Ekilibrixo bat sortu bir dau. Tentzinoik aldatzen borot goma baten, aparato guzti mobiuko erau. Tentzinoik aldaketa bat emoten barau, engo dau, kompresiñoi gexaua aguantateko posturi hartuko erau. Da areixe modifikateko. Areixe adaptateko, parkatu. Vale? Arkitektura aldetik, dakau. Portadan agertzen da irudixe, dragoi bata, vale? Ikuste zu ezelako base txikixerakarren, eta con un modelo de tenseridad, de elasticidad y compresión equilibrada, zatengakona, lortu de estruktura hau ekilibrixun mantentzi. Hau, ordan jolasa modure, da karbono molekula bat, azkanin teorisa bardine jarraitzen dau, eta da molekula hau kompresioi batea sometiuten dani, izaten da diamanti baino bibidar resistenti haua, bilakatzen da. Ordu nion da, bizoneaz bizkate ikertzen,
protesizak eta bizkat arintzeko eta bizikletako kuadruk zartzeko, hortxe pixukentzeko, bale? Eta hau izango litzake gorputzeko tensegritate modelu, bale? Hortxe dakan maketi neuken jako, bai? Ez da ja de horin jan, goman bata soltabako edo ez, kostaskun kostroiuti. Bale? Deskantzun gau. Batez beneuk. Bueno, azkanengoko partea jungoaz. Sistema miofaszialea. Bai? Larou fastia superficialetik, aiari zanklajik muskulutarun fastia. Muskuluk envolbiuten daben tejidoa. Vale. Hau ja bizkat espezializauara. Eukiko erau direkzinoi bat. Kate batzun direkzinoi manteniuko erabe. Funtzinoi batzuk beteteko, gorputzeko funtzinoi batzuk. Danazten da, dana modure, aman tripabarrun gazenin. Jasoten gazenin, behatzi hile gitsi gora bera, barrune honda gero, azkanak flezinoin, aiatenga mundure gure sistema nerviosu desarroia baik, garatu baik. Bide asko lotzeko, estimulo asko jasoteko, danara barrixe eta danara estresa, baina birdou gure katik ondo garatzeko. Gitxike, hor gure jasoten gazenin sistema faziala oso gaztirak hau, kolagenuk apenas eukirauten zinoirik, orduntxe jaso barrixera, geure modure. Gitxike, tentzinoik estimulun bidez, sortzen hazikoriz, eta gure tejido konektibuk eta tejido fastialak injarra hartzen jongora muskuluk modure. Olanik guk, gure biharrin, osatzen dugu mapa bat, kate batzuk. Jasoten gazenin, tono gexenarak hau, flexionata egotine. Jasotzen gazen momentun bertan, parto vaginalati zenin, ez tentzinoi estimulo bat, tentzinoi bat emoten gako buruai, buru zerbikalak 80 grado baino gexago hartzen dago ez tentzinoi. Bizitzan horingo bagenduke ustea be, pentsatzen dut kokota portuko gendukela. Hortxera lehengoko estimulu ez tentzinoire. Amatxu asku doblata eoti aman tripan barrun. Hortik, geldike, estimuluk hartzen jutenga, tentzinoik hartzen jutenga, geure buru mundure zabaltzen jutenga, eta buru altzaten jutenga, ez? Geldike, azten gaz, kate flexinoire eruteskun, kate miofasziala eta estentzinoire eruteskune lantzen, biharra eratzen, volteuk. Ja, plano honetan biharra etxi amaitzen duguenin, ondo lantzen duguenin, azten ga laguenkatan, da kate kruzauk sortzen dugu. Bai? Ezkerreko hainki, eskumako eskuaz. Eskumako hainki, ezkerreko eskuaz. Importanti, laguenkan ebiltzi, kate kruzauk lantzi. Ume askoraz, laguenkatan ez dizenak ebilin neu bat. Bale? Eta neura labi biharrena. Baina, kate kruzauk lantzik, kate kruzauk ondo landute zeukitzik geroa, ondorixo txikixak ekarrileike ero handixauak. Fisioterapia partetik landu itxen dugu. Zelan, jolazen bidez, eta baina, zehatxik, ze esporou disoziaten, espaki hau kruze hori etxen, arazuke oleike, adibidez, eskerra eta eskumin astaten. Irakurteko ordun, linea bat ezin jau jarraitzu, salto etxen dugu. Ze biztandak hauen muskulo batzuk kruza etxen diz. Eta euran koordinazioi ona birdou, eta klaro, kate kruzauk espari landu, arepe ez da ondo landute. Adibidez. Gero, laguenkatatik, hasikoa geure hainkai tentzinoi emoten, injartzen. Umik zelanik etxen dau. Laguenkatik tentea pasaten da, apoio bat hartzen dau,
eta jakitzeko, beran buru balorateko, ia, presdan oinezaztea edo ez, zeranik emotetza informazioa inkan, hausetzen. Denpora guzti nebitzen digo, eta bera, agarra eta altza, eta gero esan da, ja bai, ja ondora, eta zikonaz ja oinez. Danak ondo barneratute, edo esain ondo barneratute. Hau zautze zuen. Bale, hasieran esan duguena, ez? Oreka bat manteniko era gorputzak, energia aldan gitxien gaztateko, minik ez eukitzeko lehengo eta behin, bale? Eta kaptore batzuk kontutan eukine. Kate miofastialak parte hartzen da behor. Dakau, kate edo tendon zentral bat, dana tejido konektiboko tendoi bat izango alitzak emore goitxi bera, fastia bat, fastia sakon bat, goitxi bera. Fastia sakon honetan, gorputze listure. Orduan, baki, berez, geure bizitzan, nun gorputzeko ze atalek eukiko eraben tentzinoi gexaua, ero gitxiaua, eta orduan gotxuz reforza. Vale? Behatz aurrean nu, porque imagen ba nahi rotorien, amen. Kuste zue bizkarre zurre, zelanitan reforzata, amen, erdi-erdixan, hau izango litzaket lehen ikusiroen tendoi zentrala, bai, aurrin, abdominala, linea zuri batu goitxi berarte, bai? Hor, tentzinik, horri ondo mantenio bir dau, hori ondo eta finko birde. Bale? Orduan, postura egokixe zen izango litzaken, hauxe, supuestamente. Bale? Zorbaldak, horizontalin, pelbize horizontalin, hainkak horizontalin, eta geure pelbizan tamainan, bale? Eskuk eren bat aurreatute, bale? Eta bizti horizontalin. Grabedade zentru, amentxe. Grabedade zentru de gauza bat, gorputzezan dabe modure dinamiku gazela, grabedade zentru beixak itxitxeuki, ero iratxeuki aldatu etxen dugu. Izten dugu momentu aurreatzen da zentimetro bat, zentimetro bat. Zehatxik, geure tendentzixi, gorputzan tendentzixi, beti, de kate flexiniko kati, beti estimulauara. Jasokeratik gehatzen gazkun gauzi, baina zehatxite. Oin ez dakau preminek lehoina horretik aringengan juteko, baina lehen bai, honbe bai, zeo zertorten bazko atzetik ez ezena, mutrigoko hor, aringengan harinago azteko, eskapateko sistema defensibo bat aflexiniko kati. Preste ukitzeko, ni atzeruz bana, kostango azta. Aurrerutz azti. Bale? Bale. Problema gazten gazku. Eta gu amentxe kontura fijaten ga. Gorputzeko posizioin. Bale? Ni torten bazta pertsona bat. Ezaten kokoteko minerakat. Eta hola antopaten dut. Karo, kokoteko minezto zukiko ba. Zezu flexinoin zaz, zure bizkarre zurre, doblatara, eta zu ezin zazeo nolan, zuk buru altza etxezu. Orduan, karo, tentzinoi geixen goxan eukiko zu, ze bizti horizontali manteniu bizu. Bai? Hone problemizek artestade bai, flexinoin dakat, orduan hernia dizkalanara zupe, harinago etorri leike. Ez tentzineko kati, iguala. Hemen, lumbarrak, atzairuz banu, txokatx, ez teuran hartin. Hemen, desgaste bat harinago etorri leike, denpori baino harinago etorri leike. Bale? Ui, hau ez da. Iratxako kati, da etxitxako kati. Postura batzutaz fisiologikut izenak, bale? Adibidez, haurdunaldi baten iratxe guz. Bai? Eta batez be, posigazelako. Positan pertsona batek, postura iratxako bat eukiko erau. Tristeran pertsona batek, lotzatuteran pertsona batek, hausien gorau. Bai? Askotan, postura, itxitxako posturi, danok eukitzen du momento determinau baten, Ni onatorri aurretik neguan, vamos.
Bai, asko nik topaten dut konsultan neskak, bizkat edade pubertadine hasten dizenin, batez ben nesketan izaten dalako. Karo, gertaten gazku kongestinoi bat, zona pelbikun. Gertaten gazku munduaz ez gazela ados, gertaten gazku danareizten gazku letxarra. Ordun, hauxe etxen dugu, itxi, protegiu. Orokorrin katik, ez da etorten kate bat aizlau, ez da honetiz ja, esango genduke disfuntzinoi batzuk, bai? Ez da etorten aizlau, bai? Etorten da, igual, kate irai bat goiko partin, eta flexineko kate estimulaua, edo itxitxaku behiko partin, eta, bai, mistutiz. Eta junbiga topaten, nundi datorren, zer datorren, lantzeko erabatea edo bestea. Eta orokorrin kate batzuk nahi dauen irrestruktura lusaketan bidez etxen dugu. Sistema konektibu erantzun etxen manez, lusaketeta, babardin. Lusaketa denporan gexaba manteniuten dugu, gorputza integraten juteko postura bardine. Ikuste zue, haude, kate kruzau bat, baina itxixin, baloi protegiuten da. Daude kate kruzau bat, baina iraixin. Bai? Bale. Sistema miofaszialan disfuntzioik. Noiz da gorputze ezoiko egoera baten. Beran estrukturi ezin jabenin manteniu. Bai? Beran ekilibrizu ezin jabenin manteniu. Adaptazioi bilatzen jun birdan momentun. Koordinazioi faltaakon momentun. Zer da restrikzioi? Hori ja denporan lusatzen bara eta kolagenuai emoten batza denpori ja gogortzea, hor restrikzioi batak hau. Ez da movimiento fluido bat. Emonen bitzat, bueltan birot, movimiento fluido bat, ez zartzeko sindrome de disfunción miofaszial baten. Ze pasaten da sindrome de disfunción miofaszial baten? Ja pasaroguela umbrala eta danak adaptada dela. Adaptaten, danaten zarouela. Dana da la alerta. Bai? Ze sintoma emoten dau? Bueno, hau komentareu lehen. Ze jatorri eukileike arazo kongenito bat? Bai? Eta gorputze hasire adaptazioik etxen, eta azkanin bazartu de hor kate baten. Arazo posttraumatiko bat, isaleike trauma direkto zuzen bat gogorra, edo isaleike gitxike, zartzen joan gazkune. Adibidez, azidente bat. Bai? Kotxeko azidente bat, eta ez da isan bero gogorra, ez gintze zerbikal bateaz. Egin mondotela latigazo bat, eta trakzionarot sistema meningeu gorarte, sistema faszialabe gorarte, azire gorputze adaptazioik etxen, gerri partin blokea askuse anklajeko punto bata, eta belauneko mine haien leike. Anklajeko puntu tengaran azten diz. Edo mikro. Geure biharreko zili ez da ondo. Ordenadorarak hau tokitxarrin. Eta gainea, alboku petardo bata, eta denpora guztien dabil kejata, eta nabil, gerua eta txikitxu. Aiako era momento bat, nire sistema danak reazionaten dabena txarrea. Bale, zer igarten du sistema disfuntzioei fastial baten? Oinez hasi neutakat, Bale, porque dano gero ja aztenga, hori noi pasaten gazta. Bale, minezelakure, ez da min lokalizau, ez da amendaka mine. Da, eske ontxerak eta mentxe, eta gero handakat, eta ez da izango nuke eskerra erosku mira, baina nina etxopolo. Ez lorik etxen, txarto deskantzaten dut. Ez natzena, gogor, gero pare bat ordutaia, eta nakantzata denpora guztien. Eta batzuk, ezatezte, eta lehen ez neukazen alergi xape agertun gaztaz. Akordateza sistema faszialan, sistema konektibun zelanik eguazen zelula batzuk, serotonini, dopamini eta histamini segregaten bena, alergisia zeukena zerikusixe, lua zeukena zerikusixe, eta geure estado fizikoa zeukena zerikusixe, sistema faszialin retrakzioa para, arek ez da behondo funtzionaten, zeuran komponente bata.
Ez da unai esan horrek, ja ez tala segregaten sustantzia hori, ez di bakarra gorputzan hori segregaten da bena, gorputza konpensate guten da, baina, klaro, ez da horeka bat, ez da ekilibrixo bat. Bale? Sistema konektibu, sistema fastialan, arazo batzuk, bai? Postura, esan du posturin arduradunera, ez da? Sistema miofastiala, bale. Hemen dakau eskoliosis bat. Bale? Hemen egongo litzake tejido batzuk oso kontraiute, beste batzuk lusatute. Hemen dakau kate estensore bat. Hau da, tentzinoi lusatute otearren, da hemen da mostute otearren. Baina batu, bizti horizontalin. Hau, eta pentsaren dut, zatu esan amuden neurauma radiografi bat, ala? Totalmente kontraru, ez? Hemen kurbatura bata, hemen ez dana. Kontraiute daz atzekuk, elongataraz aurrekuk, bizti horizontalin. Ze pasaten da, honeaz, eruten gatxule, igual, prozeso artrosiko bat, harinaua ikustea. Artrosise da sistema, fisiologiku de artrosise, ez da gaxotasun bat, da desgaste bat. Bixik eotearen pasabir duena. Gure azurra gaztatzen diz. Eta ze pasaten da, sistema tejido konektibo estanetik juten regeneraten, gaztaten du. Eta gorputzak etxen dau, beran adaptazioik sortu. Azur gexaua forma, sistema tejido konektibo bertan dana kalzifikaten juten da, gogortu etxen da, protegiuteko minegitxi eukitzeko, da hemen ikusten dugu, honetxe pikuk esaten daune, pikos del oro etzen gakue. Hori da artrosise. Artritise ja bat da patologisa bat. Artritizin, gure reumatologikun, gure artikulazioiko estrukturak gorputzak ez dutxuz ezautzen, ordunetzen dago ataka. Hori bada patologisa bat. Ez da zehose pasako askune, danoi, artritize. Artritis reumatologiku de zehose, patologisa bat. Orduan, disfuntzioi miofastial bat akauen momentun, prozeso artrosiku fisiologiku areagotu aurretik etorrikora. Ez paga zaintzen. Osteoporosise, azkanin ez da tentzinoi mekaniku diferentitiz, ez di ondo errepartiuten. Azur batzuk eixoa sufriuko erabe, beste batzuk aldi, beste batzun konparazioin. Osteoporosise, hau, azur normal bata, ikustezu, eta hau de azur osteoporotiko bat. Zema bentanarak arren. Importanti osteoporosisentzako ibiltzi. Presioi mekanikuk sortzi, azurrai, estimulateko kalzixune aderentzixak, kalzixu ondo finkatzi azurretan. Plaketan guk olanik ikusten dugu, transparentitiz vertebrak, hemen bat ixe aportu dira. Azurra gogorren da, anparin da, bizkate zuritxuagoa, baina beste guzti, transparenti. Azurreta ezikututu horren beste, disfuntzioi batek ekarri lehike neke kroniku, tristuri, depresioi, zen birdou, ondo manteniuteko gure sistema fastiala, miofastiala, geu, ondo manteniuteko, sistema miofastiala esparaka ondo, ez gaz osasuntxu. Beste sistema guzti modure, baina ni bakarrik izan dut, haue kontutan euki birdela. Orduan, jarrera ona euki bizitxiaz. Barre bateaz erantzun. Deskantza. Birdauzen orduk. Loen, sistema fastiala rehidratan birde. Era bat hause da. Beste bat, likido asko eran. Bizitza osasuntxu, janari aldetik zainju. Ariketak egin. Posturak zainju. Eta, hoxe,
lehenengoko diapositiba guz. Argi gatu atzue, zer dan sistema fastiala ezautu zue, zer dan sistema miofastiala, tensegritati zer dan, eta zen bir dauen, pixkat osasuntxu eta posaua bizitzeko. Bai? Ba, galderak. Bueno, eskerrik asko nagore, betiko latxeik, galderantzako tarte hon batak hau, ni neuk papera bete egin jot. Así que bueno, baina nagore tauke mikru, galdera nahi dabena kein, ba, isateko lehengoko. Nahiko nuke komenta, galderi mikro urretzen den bitxartin, guazen zentratea galdera Alvaro zientifikutan, bale? Alvaro. Ezin baru, ba ez, bale? Nagore, nire iruko jakin, nire edadeko andra batek egunin zenbat kilometro zenbat depora ibiltziko meniakon. Zenbat komenia, ordu bete esaten da. Ordu bete. Bai. Eta ibili... Ordu bete, baina mandatuta jun baik, Ez, ibili. Ibili. Bai, borgez, eskeni asko biltzena jutena eroskire, gero bueltatena txarkutesa, ez. Ez, urte esetik urte eta mikoa junte bueltan etorri. Ordu bete esaten da, bai. Vale, Isaten dala 5 kilometro. Eskerrik asko. Bardin jotza. Ez, egunin ordu bete. Egunin ordu bete. Errepartiuten ebozu ordu erdi eta ordu erdi, bai, batez be, ba hoxe, muskuluk ondo manteniteko, azurrak ondo batez be, ja, edade batetik aurrera estrogenoik ez da, bale, kalzixu kosta etxen da azurreta ondo peati eta horretxeatxik, bale? Galdera gesaua? Zeuek egin ze honenak inena fixaten. Nik... Bueno, neuken gote, nik bat dakat bi galdera dobli de, bale? Bai. Zu kirolaxe eza. Bai, Eta kirol nik naube bizkapana. Eta kirol asko etxen du benin, azkanin luzea, entrenaten gazenin, eta beti minaz amaitzen du. Nik gorputzeko minaz amaitzen du beti. Goxan, behan, albun, eron, beti minaz. Lehenengo galderi de. Sistema miofastialak, adibidez, agujetan, kontekstun, sentido ipauke, implikazio ipauke muskulo batek beste batei afektateko orduan. Sistema miofastialak etxen dau toksina asko hartu. Bai? Da deposito bat. Orduan, kirola etxen gazenin, aerobiko aldetik anaerobikoa pasaten gazenin, gure gorputze luzea ez da kapasa horrek zeixan botateko. Eta bertan hasten da gehatzen. Zerrek emoten da lehenengoko abizu, sistema fastia superficialak. Keji. Mine. Bai. Bale. Eta... Badakar zer ikusixe. Bale, eta bigarren galderi horretxe lotute ze pasaten da luzea? Desgazten ikuspuntutik. Artrosizatxi berbaizu, baina bueno. Claro, a ber, oreka bat manteniu birde. Eta argira gauza bat asko erabiltzen borou, prozeso horretan harin joangoela desgazti. Kontutan euki birde, dana, ze pixorak hauen, zelanik rekuperaten gazen batetik bestea. Gure sistema miofastialako miofastialak zelanik erantzuten daben, generarin kolageno proportzioa handixerak hauenin, gogorra gazenin, esango, ez dakauenin elastizidadeik, bai, ez da? Bai. Harinaua sortzen di minak, eta harinaua sortzen di desgaztik. Bai? Oine askoraz modan suplementuk. Bai, bizkat hoxe, ekilibrateko. Bai, kolageno fibra bat etakar 300-400 bizitxi. Bale? Eta, karo, gaztaten juten baga, ez da asko remodelaten. Orduan, suplementazioi hortixitator, ez? Laguntzeko, ez gaztateko horren beste, sistema konektibu, sistema fastiala. Bueno, hirugarrena engot, bale? Ixuen zeuek! Ez que, justo, eta parkatu, eta posturi, biomekanik ikusi birde. Etxezun, ez zelanik etxezun. Erabiltze zuzen instrumental, biziketan ebiltzen bazaz edo, zelanik zazen akoplata.
zelan izazen epinitxe, klaro. Ez pasaz postura honin, tentzino ikasiko hori sortzen, kolageno fibra beteten hasiko horiz. Bale, eta Peaten. bizkate galderi publikoai urratute, ez dut ikuste triatleta askoetanik publikun. Edadea, ze heldutasunea, bizitzan zir, ze progreso hauke, sistema miofastialak? Sistema miofastiala bizitzan aurrea junenin deshidrataten juten da. Bai? Kolageno fibrak fibrosaten juten diz. Horretxeatxik elastizidadi galtzen dago azalak, tximurrak agertzen diz. Bai? Horretxeatxik uskurtzen juten gaz. Bai? Ikusten boreula 50 urteko, 100 urteko pertsona bat olanik ikusti oso zaila da. Gure kate predominanti flexinoiku danetik komentareguen modure alerta neoteko hausitzen dugu. Bale, bueno, eskerrik asko, nirik erantzun degat hori. Galderak, zegoen txandi. Nagore toke mikrofonu. Dana ulertura, be? Nik beste bat, ez dela, Akaboa, esedez. Ez, hori, sistema miofaziala onarte komentaro, galderetan eta fizikok izek kalteen aldotzasunez, baina aipatu zube bai emozionalki egin algakon kalti. Bizkatortxe sakondu bazinke gehitxua. Bueno. A ber, hau dana komentaruena demostratara. Bai? Oinarritxutera, esperimentuken ji, eta ikusitzen da, ze pasaten dan. Ja, emozinoik, zelanik afeitatetzen, da geu klinikan ikusten daune. Bale? Klinikamente ikusten daune. Sistema emozinoi aldetik, eta orokorrin emozinoi txarrak izaten diz, zikatrizela teskunak, bai? Etxen da benara, matriz extrazelularran densidadi aldatu, densua hain, korapilatu. Itxi etxenga, emozinoi txarra eta kaguenin itxi etxenga, bai? Zehose txarra basaten gazkunin itxi etxenga. Eta hor, kruzik sortzen diz. Ze matriz extrazelularrin kolagenun fibrak guazen, antxe, eta orduan alkarrea banatzen dizen, alkarrei peaten dizenin, batu etxen diz. Eta zustata bagaz edo zehose penibakak birdou apoiu, eta birdou albun eukitxi. Orduan, eskerrik asko, korapilu sortzen da hor. Guk fastialdetik biharra etxen duguenin, guten zinoi egarten dugu, hor, zona horretan. Pertsonik igual ez tozku ezaten, bai, ez keukineban trauma bat, edo ez da izer, edo bada izer, ez. Pertsoni dator, beste gauza batzuk atxik, eta guazten gatestaten sistema fastiala, eta zen du, amen baru, amen ez du, onanu, ia amen ze pasaten dan. Da, derrepente, ikusten dut, ez tala mobiu birdan modure. Ez takarrela eukibirdaden flexibilidadi. Ixaleike, tripalde tipara, igual eukibanelako berta momentu nulzera bat, eta estomago inflamata eukibanela, eta hor sortu dalako tentzinoi bat. Asko pasaten da hori. Juten eta, hemen ez da. Ezan duen modure tratateko erabiltzen dugu presinoik, vibrazinoik, bai? Eta gero eskutsa fastialak esaten daunak. Horrokorrin sentimentu emozionalmente ikutute gazenin, barruko fastietan euten da pekatu. Orduan jutena entzuten, eta jutena lanetxen hortxe, geure teknikakin. Eta emozionalaranin, zikatriz emozional batanin, eta libraten juten danin tejido hori, pertsoni akorda etxen da momentu horretaz. Pertsonik ez daki nizer nazen ikutzen, baina ez da, ostras, ez pasara, eske akordana, 5 urteaz pasaztanela ez da izer. Edo bapatin negarrez azten da. Edo barrez gitxi. Bai? Baina orokorrin, eta ze pasara. Eske akorda inaz, lego ja. Eske zikatriz bateguan hor. Orduan, hori soltatzuten momentun, horra aiana zen momentun, akorda inzaz. Ekilibraen jot. Eta suposatzen da, tentzinoi horik endute, besti libria dule. Bai. Bale. Bai, eskerrik asko. Bale, galdera bata.
Bale, arratzaldeon. Zaldeon. Galdera bat. Ezazuen esplikazioik parte bat ulertu dut. Vale. Baina, persona bat dislexiki bara. Bai. Orduan, horren erabilperi, horren jokabedi, horren gauza zelanik landulek ez. Ni dislexi mundun gitxi, bale? Baina dislexiko ixe 180 kate kruzautan arazurakar. Ez nahi esaten kate kruzauk kate kruzauk landut ezpakazu dislexiko izango zazenik, ez. Baina dislexixi dakarren 180 ez dakar ondo finkatute kate kruzauk. Eta tratamiento aldetik, psikomotrizistakana jun birde, beste gauza batzuz gain, hori lantzea. Bai? Beste galdera bat akau? Baten bat ez para de acuerdo esaten dutenaz, esan, Ze hemen bara gente gisa, derbaileikena. Azkaneko galdera, azkana ez, beste bat. Bai. Izue, esazu hortakauela horren ingurun hainbeste faktore, ez? Bate, deskantzu, ariketi, ariketi atxike itzu galderak pilo baiozuk, sentimentuk, nire nahi neban galdetu elikagasak ero alimentazioa aldetik zerren genke hori sistemio beto osasuntzu haukitzu. Osasuntzu, jan. Osasu, kolagenu, A ber, oso aujinda zelako, bolo-bolo erabilelako pilo bat estra, bai? Eta penein zeo zein aditu bara, nire nipaino gexa izango letzuke, sustitutibo askoraz, bai? Baina, bueno, base hon bat da alimentazio hon bat. Bai? Elaborazio gitxien dakarren alimentazio bat. Eta berez, nahiko izan biko litzake. Bueno, galdera gexagorik ezpara. Txalo bero bat emongo zau. Entzutea. Nagorei, eskerrik asko etortearren. Azkanengoko aipamena ze esan eizte, eta errezo irakarre. Ni amena, Jose Maria Argoitiaz eukine ban konbertsazioi batea txik. Prometio inetzan ondala 3 urte eta erdi, neski izan da eta ondarrutarra eta euskaldune izan da, bai esan eban alako baten eta apuntatala gaban. Besteranik enator. Baina, bueno, eskerrik asko, asko ikasirot eta... Gatu, gauaz.